Tarte hau Tolosako Udalak babesten du. Bueno, hurrengo puntua da ondorengo aktak onartzea. 2019ko otsailaren 26koa, ohiko osoko bilkurakoa. 2019ko apirilaren 10ko ohiko osoko bilkurakoa eta 2019ko apirilaren 29ko aparteko osoko bilkurakoa. Hiru akta dauzkazute. Badaukazute zerbait? Zuekaz? Listo ba. Aho batez. Hirugarrengo puntua, hasieraz onartzea gizarte zerbitzuen osasunaren eta nazioarteko lankidetzaren alorreko diru laguntzak arautzen dituen ordenantzaren aldaketa. Bai, bueno, 2017ko uztailean onartu zan, argitaratu zan Gipuzkoako aldizkari ofizialean, Tolosako udalaren ordenantza orokorra, horren ondorenean ordenantza espezifikoa onartu zan eta baita ere arautegia. Ordutik hona izan diren diru laguntza deialdietan antzeman da departamentutik hutsune batzuk bazirela, ez? Eta pentsatu zan komeni zala balorazio irizpideak berrikustea. Irailaren 3an ordenantza aldatzeko espedienteari hasiera eman zitzaion, helburu bakarra zuen, aldaketa horrek, eta da, ordenantza egokitzea Tolosako errealitateari, eta Tolosak dituen, beharrei egokitzea proposamena. Aldaketa esanguratsuena da bi ordenantzak bateratu egiten direla bakar batean, leheno zeuden gizarte zerbitzuen alorrean jarduten dutena ordenantza bakar batean eta nazioarteko lankidetza programak bestean. Horiek bateratzen dira ordenantza bakar batean eta, proposatzen dira 6 laguntza ildo ezberdinak. Lehenengoa da proiektu eta ekintza gauzatzeko diru laguntzak, bigarrena jarduerak egiteko diru laguntzak elkarteei, hirugarrena mantenurako diru laguntzak, laugarrena garapen proiektuak egiteko diru laguntzak elkarteei, bosgarrena nazioarteko lankidetza boluntarioki dihardutenentzat diru laguntzak eta, seigarrena larrialdi egoeretan ekintza humanitario eta puntualetarako proiektuak. Balorazio irizpideak berrikusi egin dira eta, aldatu da puntuazio, limitea, Eta gainera balorazio irizpideak objetibatu egin dira. Aldaketa honekin sustatu nahi izan du da Tolosan, elkarte ezberdinen aldetikan antolatzen diren programak eta ekintzak eragin positibo bat, dutelako herriarengan. Baita ere dokumentazioa berrikusi da, eta eskaerak egiteko garaian eta laguntza justifikatzeko garaian prozedura arinago eta, argiagoa, proposatzen da. Elkarteei, emango zaie gainea aukera diru laguntza esleitzen danean kopurua aurrez jaso nahi duten, ehuneko ehunean, edo portzentai batean edo amaieran, gehiago komeni zaien bezala. Diktamena onartu zan maiatzaren 7an, batzorde hartan oraindikan kontu hartzailetzaren txostena, idatzizko txostena ez zegoen, nahiz eta fiskalizatuta zegoen. Dagoeneko ja espedientean jasota dago, nik uste dut egunean bertan sartu zala gainera txostena espedientean, beraz espedientea osatuta dago eta alde horretatik, ez dauka eragozpenik. Zerbait, Onintza? Bai, arratsalde on, esan dan bezala, ordenantza eztabaidatu zan eta gure aldetikan ez zegoen mamiari dagokionean inongo eragozpenik, baina, rigore edo zorroztasun kontu batengatik, eta nahiz eta ahoz esan zitzaigun ez zegoela inongo eragozpenik, bai eskatu gendun, txostena eskutan edukitzea. Eta gaur eskutan daukagu, esan bezala ordu gutxi barru bialdu zitzaigun, eta beraz guk, abstentzio hortatikan baiezkora pasako dugu gure bozka. Hori esanda baita ere aipatu, gaztelera hutsean dagoela, hori berriro ere aipatu, eta saiakera txiki bat eskatu, euskeraz ere egon dadin. Eskerrik asko. Bale. Aldeko botuak? Aho batez onartu da. Bale. Laugarren puntua, udal langileen zein erabateko dedikazioarekin edo dedikazio partzialarekin aritzen diren korporazio kideen ordainsarien igoera onartzea. Bai, proposamena da, langile %2,25eko ordainsarien igoera izatea, hori oinarrituta dago Abenduan onartutako errege dekretuan, 2019ko urtarrilaren 1tik aurrera, beraz, atzera eraginkortasuna aplikatzen zaio. Hori alde batetik. Bestaldetik, 2018 urteko estatuko barne produktu gordina 2,5%ko portzentaian izanez gero, 2019ko uztailaren 1tik aurrera beste 0,25eko igoera aplikatzen da, dagoeneko ezarri da 2,6ean portzentai hori, eta hori ordaindu ahal izateko beste baldintzatako bat da Estatuko Ministro Kontseiluak onartu behar duela, oraindikan erabaki hori hartu gabe dago, beraz momentu hontan ezingo litzateke aplikatu, baina bai aplikatuko da, barkatu, ministro kontseilu horretan onartu bezain pronto. Eta azkenik, erabateko dedikazioz edo dedikazio partzialez aritzen diren korporazioko kideak onartu genduen 2017ko uztailaren 27an langileek zuten igoera berdina izango zutela, beraz hori ere aplikatzea proposatzen da. Cristian, zuek, ez? Orduan bozkatzera pasako gara. Aldeko botuak, aho batez. Bale. Hurrengo puntua, onartzea Tolosako hiri antolakuntzako plan orokorreko 12.1 azpiesparruan Alondegian dagoen lurzoru zati baten erabilera eta luperketa Gipuzkoako Foru Aldundiari lagatzea. Bai, dakizuen bezala, Alondegiko eremuan daukagu gerontologikoa, eguneko zentroa eta babestutako apartamentuen zerbitzua. Uzturre asistentzia guneak eskaria egiten dio Tolosako udalari urtarrilaren 15ean, lurzoruaren erabileraren lagapena egiteko, han mendekotasun egoera dauden pertsona gehiago, adineko pertsona gehiago artatu ahal izateko. Gipuzkoako Foru Aldundiak aldi berean jakinarazten dio Tolosako udalari Uzturre asistentzia gunean adineko egoitza harrera handiagoa egiteko Residencia San Cosme y San Damián S L-eri aldez aurreko baimena ematen diola zentroan handitze lanak egiteko. Aldaketa hauek eginda osotasunean geldituko lirateke gehienez 120 plaza pertsona adinekoentzat, modu honetara banatuta. Banakako gelak 116 eta bi laguneko logelak 2. Hauetatik 16 plaza dira psikogeriatrikoak. Zerbitzu hau eman ahal izateko eraikina zabaldu egin beharra dago, bertan eskaintzen diren zerbitzuak berrantolatu eta arreta eta kudeaketa egokiagoa egiteko. Zati berrian, psikogeriatrikoko plazak berrantolatuko lirateke, gaur egunean Uzturre zentroko bosgarren solairuan daudenak. Zerbitzu honen beharra eta egokitasuna justifikatuta dago, gizarte zerbitzuko txostenak egoki eta komenigarria dela azpimarratzen du. Planteatzen den zerbitzuaren eskumena Gipuzkoako Foru Aldundiarena da. Beraz, proposatzen dena da, plan orokorreko Alondegia azpiesparruan gerontologiko eraikinaren ondoan eraiki gabeko lur azalaren zati bat, 160 metro karratu direna, Gipuzkoako Foru Aldundiaren esku jartzea. Lagapena egongo da zerbitzuarekin baldintzatuta, hau da, ezinbestekoa izango da lagatako lurrazalaren gainean egingo den eraikina mendekotasuna duten adineko pertsonen arretarako izatea soilik. Eta gainera lagapenaren epea bat etorriko da gerontologikoko eraikinaren emakidarekin, hau da, 2071garren urteko abenduarekin. Horrela, bi eraikin hauek aldi berean berreskuratuko ditu udalak. Egoitzaren handitze lanak eragina sor dezakete lur azpian dauden aparkaleku eta trastalekuetan, arrazoi honegatik aparkaleku eta trastalekuen erabiltzaileen adostasuna jasotzea erabaki zan, horren dokumentua eskatu zan eta aurkeztu ere aurkeztu da. Udal kontu hartzaileak aldeko txostena egin du, baina bai jarri ditu lehen aipatutakoarekin batera beste bi baldintza gehiago Gipuzkoako Foru Aldundia eta udalaren artean egin behar den hitzarmen horretan. Bata da, lagapen epea amaitzen denean Tolosako udalak berreskuratuko duela lagatako ondasuna bere instalazio eta eskubide guztiekin eta inolako karga, zor edota kalterik gabe. Eta bestalde, lagapena aldez aurretik amaitzen bada, Tolosako udalari egotzi ezin dakizkiokeen arrazoiengatik, udal honek ez duela inolako erantzukizunik izango ez Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrean, ez eta beste edozein hirugarren baten aurrean. Ez. Ez dauka ez. Bueno, arratsalde on. Guk oraindikan berdina pentsatzen jarraitzen dugu eta berdinaren inguruan galdezka jarraitzen dugu, ez ditugu ulertzen gai hau jorratzeko hartu dian presak, eta ez dugu ulertzen oraindikan zer dan, agian izan daiteke, legealdiko azkeneko plenoa izango dala, baina oraindikan ez daukagu oso argi. Gai hau hirigintza batzordetikan pare bat aldiz pasa da. Lehenengoan pasa zan egun hartan diktaminatu egin nahi izan, hau da, gaia daukan garrantzia ikusita dala azken finen espazio publiko baten lagapena entitate pribatu batek kudeatzeko berrogeita, ez dakit, 2061 arte, ba X urtetan, gu hemen gauden asko ordurako jubilazioa kudeatzen edo jubilatuta egongo ginateke, edota beste leku batzutan. Diot gaia badaukala nahiko garrantzia, ezta? Eta hasieratik esan genuen gaiak jorratzeko astia izan behar zula. Eta lehenengo batzorde hortan lortu genuen, zu Olatz, zure hitza ere, hau da, diktaminatu ahal izateko, gaiak eta legeak eskatzen zituen txosten guztiak eskuartean izatea, ez eskuartean bakarrik izatea, baizik eta aztertuak izateko aukera izatea, ezta? Aipatu nahiko nuke egun hortan, bezperan, jaso zala zuk esan duzun bezala, aparkalekuen jabeen inguruko adostasuna, ez? Idazkaritzatikan hirigintza batzorde hortarako bialdu zegun dokumentoan, ñabardurak zeuden, beste kolore baten jarriak, nun, adostu gabeko puntuak ziran, ez, agertzen zian horiek. Hau da, dokumento definitiboa oraindikan ere ez zan. Hasiera hasieratikan konturatzen ginen presa zegoela hau gaur edo legealdia amaitu aurretikan onartzeko. Eta lehenengo batzorde hortan adostu genuena zan, lortu genuena behintzat izan zan, txosten guztiak izan artean, diputazioaren aldetikan txosten guztiak izan artean, eta ez soilik gizarte zerbitzuako txostena, baizik eta baita beste bat, patrimonioarena, ze hor jabetza batzuek daude, ez zala ebatziko hirigintzatikan, eta ebazpena eman ostean, plenotikan, berme guzti horiekin aurkeztuko zala, ez? Gaur da oraindikan patrimonioko txostena gu behintzat horren berri ez daukagula. Ez daukagula, diputazioaren txosten horren berri ez daukagula. Orduan, jarraitzen dugu galdezka zein dan, gai hau, horrela, landu eta garatzeko, arrazoia, eta bai edo bai onartu nahi izatea, ezta? Bueno, bestalde badago beste, hau formei dagokionez, ez gaude ados formetan, ez zaigu iruditzen baleko formak dianik. Eta gero fondoaren inguruan guk argi daukagu, zerbitzu publikoak eta kudeaketa publikoaren inguruko zerbitzuak, eskatuko ditugu, eta diputazioari, hauek sustatzea, indartzea eta betetzea, aldarrikatuko dugu eta eskatuko diogu, ez? Argi daukagu guk eta tolosarrok eta eskualdeko biztanleok, merezi ditugun zerbitzuak kudeaketa publikoz eginak diala eta jabego publikoa beharko luketela izan, eta horretarako uste dut eta uste dugu Jurramendin jarri behar ditugula indarrak, hau da, gai hau diputazioarekin landu baino eta korrika eta presaka onartu baino, uste dugu lehenentasuna izan beharko lukela Jurramendin, berritze lanak egitea eta eskualde honek eta eskualdeko hontako biztanleak etorkizunean, gaur zein etorkizunean izango dituzten behar soziosanitarioak eta bizi baldintza beharrak, ahalik eta hoberenak izateko baldintzak sortzea, eta eraikin horrek eskaintzen ditu aukerak, eta ikusten dugu hemen, indarrak inbertitu diala zerbitzu, gestio pribatua izango duen zerbitzu baten inguruan, reforzatzeko, ezta? Eta mahai gainean jarri nahiko nuke ideia bat, baina hemen duela gutxi Euskaltelen pribatizazioaz hitz egin nahi ditu gea, eta oraintxe bertan bildurra dago ea Euskaltelen, hau da enpresa publiko bat, Eusko Jaurlaritzak bere garaian sortu zuena, interes publiko batekin, momentu honetan bildurtuak gaude guztiok, aber horren jabetza eta horren, buruzagitza Euskal Herritikan edo EAEtikan urrunduko ote dan, ez? Hori gertatzen da azkenen, gestio pribatua indartzen duzunean, ez da? Hau da, zerbitzu publikoak et jabego pribatuaren bidez indartzen dituzun neurrian, horrelako arriskuak, sortzen dira, eta nork, ez digu esaten 10 urte barru Madrilen, piso publikoak pribatizatu zian bezala eta fondo buitrei saldu zitzaizkien bezala, horrelako, gauza bat gertatzen zanik, ez? Gehiago kontutan edukita gure eskualdean daukagun esperientzia, ezta? Eta sektore sanitarioan dagoen merkatu nitxoarekin batzuentzat nun dirua ikusten duten eta ez pertsonen ongizatea, ezta? Orduan, guk berriro diogu, ez zaigula formetan egokia iruditu prozedimendua, patrimonioaren txostena oraindikan ez dago, hau da diputazioak, ez diputazioaren aldetikan oraindikan falta da informazioa, eta bestetikan fondoan ere ez gaude ados, nun jarri duen indarra udalak, ez? Hau da, gestio pribatu dun, zentro baten inguruan Jurramendi hor daukagunea eta Jurramendin alde eta Jurramendingatikan borrokatu behar degunean, borrokan jarraitu behar degunean. Beraz, argi dago gure bozka kontrakoa izango dela. Bai, aipatu dituzu fondoa eta forma, ez? Fondoari dagokionez, zerbitzu publikoa babesten dezutela esaten duzu, guk ere babesten dugu nola ez zerbitzu publikoa, eta ez da berria, guk publiko-pribatuaren osagarritasuna ere egoki ikusten dugula, esatea. Modu guztietara, hemen lehenengo dago egoera bat, daude itxarron zerrenda batzuk, eta dago aukera bat, plaza adinduentzako, menpeko, adinduentzako plaza gehiago kontzertatzeko aukera bat. Bai Jurramendin, bai Uzturre egoitzan, zerbitzu oso ona ematen da. Baina egia da, kokapenangatik soilik eta erabiltzailearen ikuspuntutik eta zerbitzu on bat ematearen ikuspuntutik, Uzturre egoitzak dauzkan baldintzak, eramaten dula itxaron zerrenda askoz ere handiagoa izatea Uzturren Jurramendin baino. Datu bat emateko, dauden itxaron zerrendatik 85%ak eskatu du Uzturren izatea, zeak. Beraz, guk aurretikan jartzen dugu erabiltzailea, herritarra eta zerbitzua, eta publiko pribatuaren osagarritasunaik ez digu aparteko kezkaik ematen, beti ere zerbitzu hobeago bat ematengo baldin bada, ze eredu horren harira daukagu gaur egunean Uzturre zentroaren inguruan dauzkan zerbitzu guztiak beste herri askotan eredu bezala jartzen direnak. Beraz, alde hortatik guk ez daukagu inolako eragozpenik. Eta formari dagokionez, nik uste dut zerbitzu on bat danen eta aukera eman danen erronkai hartu egin behar zaiola. Eta nik berriz ez detena ulertzen da zuek dena gelditzeko intentzionalidade hori, ez? Espedientea osatuta dago, ez dago inolako eragozpenik, Gipuzkoako Foru Aldundiko txostena jasotzen zan, eta nik, ez dakit, hari hortan argibide gehiago emateko, Begoñari pasako nioke hitza. Berak esan dezan, benetan espedientea osatuta dagoen udalaren aldetik, eta inolako eragozpenik ba ote den. Begoña. Bueno, bai, bai. Nik ez dut esaten espedientea ez dagoenik, beteta, esaten dut oraindikan txosten bat falta dana patrimonioena, zuk lehenengo, irekintza batzorde hortan, esan zenuna, txosten guzti horiek esku artean egon artean, ez genuela ebatziko, claro, forma aldatzen da, guk orain da, orain guk eskaintzen diogu diputazioari, lehenik eta hasiera batean formulazioa ez zan hoi. Orduan, espedientea regularra da, ongi dago tramitatuta, baina falta dana, patrimonioaren txostena jarraitzen du faltatzen. Eta hala ere, formetan, fondoak preokupatzen dit, benetan oraintxe bertan esan duzunarekin. Hau da, Uzturreren kokapena eta itxaron zerrendak handiagoa direla, beldurra ematen dit Jurramendirengatik adierazi duzuna, edo Uzturreren alde egin duzun, mezu horrek Jurramendiren etorkizuna nun eta nola uzten dun. Beldurra ematen dit. Jurramendi, Tolosako udalako hain arte kudeatu eta jabe izan den zentro bat izan da, baina beldurra ematen dit esan duzulako nola bertan eta kokapen hobea dun eta guri publiko-pribatuaren alde gauden, ez dakit. Beldurra ematen dit esan duzun horrek, eta ni horrekin gelditzen naiz. Gero Begoñak esango du espedientearena eta horrela, nei formak beldurra, bueno, formetan ikusi dugu ez zuela hitza bete eta falta diela hor, nahiz eta prozedura juridiko legala, bermatuko zenuten formulazioa aldatu delako, hau da, udalak egiten duelako bain eskaintza. Baino zur eta lur utzi nazu, esan duzun horrekin, nun eta nola gelditzen dan, Jurramendiren egoera eta Jurramendiko daukazuen atxikipena esan duzun horrekin. Juramendiko egoera nola gelditzen da, nola datu objektiboagoak ez baldin badituzu ematen, komentarioei oso arina da. Esan dut, bi egoitzetan daude itxaron zerrendak, bietan ematen dira zerbitzu onak eta kalitatezkoak. Eta beharra badago itxaron zerrenda handiak daudelako, beraz ez dago inolako arriskurik Jurramendiarekiko, baizik eta alderantzit arindu egingo du dagon oztopo bat, hori besterik ez. Ez baldin baduzu espedientean esplikaziorik behar, ze esaten baldin baduzu osatuta dagola, diputazio txostena jaso zan, esan bezala, orain, ondarakoa, bueno, ez baldin badago, ez legezko, eragozpenik eta fondoan ez baldin badago, ez gaude ados, biok aipatutako arrazoiengatik zuzenean bozketara pasako gara. Bale. Aldeko botuak? Bale. Aurkako botuak? Diktamena onartu da. Gehiengo absolutuz, gehiengo absolutua beharrezkoa zen. Bale, ba. Seigarren puntua, alkatetzako dekretu hauen berri ematea. 2019ko martxoaren 1etik apirilaren 30era. Eta zenbakiak, dira 372tikan 691ara. Bale, eta orduan zazpigarrena ja galderak eta erreguak. Bai, badago, idatzi bat, Tolosako hainbat auzo elkartek aurkeztu dutena, hemen etorri dira, beraz, hitza emango diet, testoa esku artean daukazute ez, irakurri dezaten, eta, eskatzen dutena da, hemen gauden alderdien iritzia jakitea beraiek aurkezten duten idatzi horren gainean. Bai. Tolosako hiri garraio publikoak, hiribusak oso garrantzizko zerbitzua eskaintzen die herritarrei aspalditik. Zerbitzua oinarrizkoa da tolosarren bizitza kalitateari eusteko eta hura hobetzeko. Izan ere, hiribusa mota askotako herritarrek erabiltzen dute. Ikasleek ikastetxetako joan etorriak egiteko, Iurramendi egoitzarakoak, Asunzion klinikarakoak, polikiroldegiko erabiltzaileak, auzoetako jendea herriaren erdialdeko zerbitzuez eta establezimenduez baliatzeko, Amarotz, Berazubi, Iurre, Usabal eta abar. Gazteak, zaharrak, elbarriak. Azken boladan zerbitzua gorabehera handiak izan ditu, langileen greba, zerbitzuaren adjudikazioa, autobus akasdunak, eta egoera hori herritarrek pairatu dute. Esan behar dugu, era berean egoera horren aurrean Tolosako udalaren jarrera eta ardura ez dela izan oso txukuna. Are gehiago, eskua garbitzen saiatu da. Ez da ahaztu behar zerbitzuaren ardura udalarena dela. Hortaz eta udal hauteskundeak gainean ditugula aintzat hartuta, Tolosako udalaren hautagaitza aurkezten duten alderdi guztiei honako hau eskaintzen diegu, eskatzen diegu, barkatu. Tolosako hiri garraio publikoaren zerbitzua, hiribusa, programa eta egin beharrean barruan sartzea oinarrizko zerbitzu modura. Tolosako hiri garraio publikoa udalak zuzenean eta bere ardurape osoan kudeatzeko konpromiso irmoa erakustea. Kalitatezko eta beharrei behar bezala erantzuteko zerbitzua emateko. Oh, barkatu, jolin. Erantzuteko zerbitzua emateko konpromisoa hartzea ere. Aurreko guztia modu publikoan herriari adieraztea. Hor badago, komertzioa sustatzeko egiten diren hainbat ekintzekin, gu ados gaude, noski, parte hartu nahi dugu, baino askotan zerbitzu hau bermatzen ez dalako zaila egiten zaigu guri ere. Herri garbia ere nahi dugu, kotxeak baztertu, oinezkoentzako herri bat izatea, ingurumena zaintzeagatik, alde batetik, alderdi estetikoagatik bestetik, herri polita, erosoa, jatorra, noski, nahi dugula. Baina orduan, dagoen garraio publiko bakarrean, bereziki jarri beharko genuke indarra eta kalitatea bermatu. Herritarron egunerokotasuneko ongizatea zaintzeko. Hoi da eskatzen dizueguna. Bueno, arratsalde on guztioi, guk Alderdi Sozialistatik Tolosako hiribusa oinarrizko zerbitzu bat bezala hartzen dugu, eta beti bezala kalitatezko eta beharri behar bezala erantzuteko zerbitzua bermatzeko lanean jarraitzen dugu eta jarraituko dugu. Mila esker. Bai, arratsalde on. Bueno, gure aldetikan, atzetikan hasiko naiz, modu publikon adieraztea eskatzen zenuten zein dan gure iritzia. Modu publikon gure iritzia behin da berriz azaldu deu. Duela urtebete ia hasi ginen esaten guk, eta lehenagotikan ere bai, garraio publiko, Tolosako hiribusak kudeaketa publikoa behar zula izan eta horrek bermatuko zula zerbitzua kalitatezkoa izatea, ikusi besteik ez duelako egin, esleipenak eta lehengo urte neontzian arazok ziala eta, zerbitzua neontzian mozketak eta sortu zituen arazok eta jendeai. Barkatu, Programan sartuta daukau, behin da berriz kontatzen ari gea, gure asmoa kudeaketa publikoa eta udaletikan kudeaketa, osea, udal kudeaketa izatea nahi degula. Eta, bueno, planteamendua Tolosako garraioa izatetikan, agian planteatu beharko litzake, behin da berriz entzuten ari gea ere bai, arazo batzuk egon daitezkeela kudeaketa hori udalan aldetikan eoteko, planteamendua Tolosakoa egiten da, baina beste planteamendu batzuk ere bai egon daitezke. Bai, bueno, arratsalde on, lehenik eta behin, eta bueno, estimatzen dizuet gutxieneko Tolosako osoko bilkura honetara etortzea, esatea eta aukera ematea erantzuteko, ez? Ze batzutan prentsaurrekoak egiten dira eta gero aukera hori ez da izaten. Bueno, hasieratik hasita, Tolosak 2005garren urtetik dauka herri garraio zerbitzua, herri barruko garraio publikoa. Garai hortan, udal honetan, jarri zan mahai gainean kontzeptu berri bat, zala mugikortasuna. Lehen garraiotaz hitz egiten gendun eta halako batean sartzen da mugikortasun terminoa eta termino horren inguruan egin zan holako plangintza bat egituratu eta antolatu, ez? Plangintza horrek aurreikusi zuen eragin positiboa izan zezakeela hiribusa izatea Tolosako herrian. Beste hainbat ekintzaz gain, ez da? Adibidez, eremu publikoan kotxeak gero eta espazio handiagoa hartzen ari zan, eta nolabait adierazten zan kotxeari espazioa kendu egin behar zitzaiola, oinezkoari espazio emateko eta berreskuratzeko oinezkoak espazio hori, ez? Eta hortan, adibide esanguratsuena eta ikusgarriena da Euskal Herri plazan nola kendu zian kotxeak eta hartu zian beste hainbat eta hainbat erabaki mugikortasun plan horren baitan, ez da? Oinezko bideen azterketak, bidegorriak, trafikoaren ordenazioa. Bueno, legealdi hontan egin berri dugu orain mugikortasun plan bat, oraintxe amaitzear dago eta horrek ere ekarriko dizkigu beste hainbat lan ildo mugikortasunari jarraitzeko, ez? Hori da Tolosan urbanoa izateko arrazoi bakarra. Garai hartan, Jokin Bildarratz alkate zanen garai hartan egin zan lanketa potolo hori, ez? Ze legeak ezartzen dituen zerbitzuen artean egiten du biztanlegoaren araberako mailaketa bat, ekarriet legeak zuek ere ikusi dezazuen. Legeak esaten du, udalerriak beren kasa edo elkarturik zerbitzu hauek bere beharko dituzte, bere beharko ditu nola nahi ere. Lehenengoa da, udalerri guztietan herriko argiteria, hilerria, hondakin bilketa, bueno, ez ditut danak irakurriko, baina badago talde bat lehenengoa dana. Bigarrena da, 5.000 biztanle baino gehiago dituzten udalerrietan, lehengoez gain, herriko parkea, liburutegi publikoa eta beste zerbitzu batzu. Hirugarrena, 20.000 biztanle dauden udalerrietan lehengoez gain, babes zibila, gizarte zerbitzuak eta beste batzuk. Eta azkena da, 50.000 biztanle baino gehiago dauden udalerrietan lehengoez gain, bidaiariak taldeentzako hiriko garraioa,. eta ingurumenaren babesa. Hori bai, argitu nahi nuke, ez dalako ohikoa 20.000ko biztanleko herri batean holako zerbitzu bat izatea, Tolosak baduena, esaten duten bezala, garai hartan egindako lanketaren ondoren, ez? Politika jakin bat bultzatu zen, eta horri esker daukagu gaur herri garraio zerbitzua. Eta egia da aipatzen dezutena, lege ez beharrezkoa den hiribus zerbitzuak ez prestatzeak herritarrentzako beharrezkoak diren beste zerbitzuetan gabezi handiak sortzea suposatuko luke. Gainera, gabezi hau kolektibo kalte berei premiazko beharrak eta ahultasunak dituzten pertsonei are eta kalte gehiago edo gehiago eragingo lieke. Ezinduak, pertsona helduak, Asuncion klinikara dijoazten biztanleak, Juarramendi egoitzako egoiliarrak, Kanposantura dijoazten herritarrak eta hirigunetik urrun geratzen diren auzotarrak. Gure zerbitzuan, lehenago, Tolosaldea Bus enpresaren bitartez ematen zana eta gero ondoren Koadrabidean, eragozpen batzuk izan zituen, izan zirelako holako aldarrikapen, langilekiko aldarrikapenak, eta langileak greba bat, batera deitu zuten. Nik langilea esango dut, porque urbanoa ordun bat zan, Gero, aldaketa bat, bat ez, 1,5 edo, bueno. Garai horretan, greba garai horretan, gutxieneko zerbitzuak izan ziren. Garai horretan, udal honek eta udal gobernu honek etengabeko harremanak izan zituen bai sindikatuekin, bai enpresarekin, bai preokupazioa, aurkeztu zenuten, auzotarrekin baita ere, bilera bat baino gehiago izan genuelako alkatetzan. Momentu batean, momentu hartan, egon zan arriskua zerbitzurik gabe geratzeko, gutxieneko zerbitzurik gabe ere geratzeko. Gutxieneko zerbitzuak handitzea ere, soluzioa izan ote zitekeen ere proposatu gendun, eta orduan auzotarrek beak esan zuten, hombre, langileak bazutela, greba hori egiteko, eskubidea, eta horrera ez zala komeni heltzea. Hori ere aipatzen den mahai gainean jarri zalako, ez? Orduan, gertatu zen momentu batean zerbitzurik gabe geratzeko arriskua, izan zela. Orduan udal honek bi erabaki potolo hartu zituen. Bat, inplikatutako aldei enplazatu zitzaien denbora motz batean akordio batera iristea, eta bigarrena, zerbitzua egin genuen udalekotu, gureganatu, Hortan, nik bialdu nien, alde inplikatuei eskutitz bat, irakurriko dizuet eskutitz hortan zer esaten nien, Sarrera baten ondoren, lehenik eta behin adierazi nahi nuke erabateko errespetua izan diogula eta izango diogula etorkizunean ere enpresa eta langileen arteko negoziazioari. Negoziaketa ahalbideratzeko gure eskura dagoen guztia egin dugula eta egia esan itxaropena ere bagenuela akordioa lortzeko baldintzak eta borondatea aurreikusten genituelako. Uste dugu gatazka hau gainditzeko denbora gehiago behar dela eta egun hori da hain justu ez dagoena. Proposamen honekin horixe nahi dugu eskaini, denbora negoziazioa era egokian burutzeko, presarik gabe baina etenik gabe. Bestalde, udalaren ardura da gatazka honen ondorioak tolosarrek ez pairatzea garraio publikoaren zerbitzuak guztiz galduz, eta horren ondorioz, garraio zerbitzuren bat eskaintzeko obligazioa du udal honek. Horiek horrela, udalak aurreikusi du Tolosarron hiriko garraio publikoa zuzenean udalak eskaintzea, behin-behingoan aurrean aipatutako gatazkak konponbidean jarri artean. Udalak ezin baitie uko egin tolosarrek duten irisgarritasun eta berdintasunaren eskubide unibertsalei. Hori da jaso zutena. Gainera, momentu batean, negoziaketa batean gertatzen dana, badirudi posturak elkartzen direla eta badagola akordiorako, aukera eta halako baten, aldatzen dira posturak. Udal gobernu honek egin zuen parte oso aktiboa negoziazio hortan, alkatetzan bertan bi aldeak elkartu genituen behin baino gehiagotan, eta uste dut klabea izan zala guk egin nuen papera akordio hori lortzeko. Ze gero akordioa lortu zan, Akordioa lortu zan. Modu guztietara, aurkezten zuten keja horren baitan ere, Kuadra enpresak zerbitzua emateko garaian, zerbitzua matxuratuta egondan aldi bakoitzetan, bere ordez jarri duen autobusak ez ditu gutxieneko baldintzak bete. Ez ditu bete. Orduan, Kuadra enpresari errekeritu zitzaion, alkatetzan bertan egindako bilera batean gainera baldintza horiek betetzeko, ez? Azken aldi honetan izandako arazo guztiak gaindituta daudela uste dut, jaso dudan keja bakarra da ordutegiari dagokien keja txiki bat, baina bestela, nik uste dut momentu honetan ondo gabiltzala zerbitzua emateko garaian. Eta lizitazio berriari dagokionez, momentu hontan ari dira plegu teknikoak aztertzen, hor badago gainera jasangarritasun energetikoaren lege berria, ondo erreparatu behar diotena, eta lehen aipatu dizueten mugikortasun planaren baitan bi azterketa berezi egiten ari dira. Bata da azterketa tekniko bat, beharrak ondo definitzeko, estudio de la demanda esaten zaion hori, eta bigarrena da azterketa ekonomiko bat. Ze autobusa udaloketzeko, baldintza batzuk bete behar dira, legez. Baina kasu berezia delako gurea, hau da, 20.000 biztanle bakarrik dituelako Tolosak, errezago izango litzake zerbitzu handi bat, izango balitz, bideragarria izango litzateke, bideragarriagoa behintzat municipalizatzea edo udalakotzea. Gurean oso zaila izango da, eta hori ahoz behintzat, adierazi digute, nahiz eta oraindikan idatzizko txostenik ez izan, baina izango dugu eta izango dezute hori ikusteko eta irakurtzeko aukera. Oso biztanleri txikia daukagulako urbano bat eta langile gutxi, ez da? Edozein modutan, zerbitzua prestatzen eta defendatzen jarraituko dugu, eta hori nik uste dut demostratu dugula egin dugun bide honetan, izan dien zailtasun guztien aurrean hartutako erabakietan. Are gehiago, ja dagoeneko iragarrita dago Europako boletinean zerbitzu berri horren lizitazioa, garaian garaiko tokatzen danean ateratzeko, ezta? Hori da. Beste buelta bat eta kito, eh? Bale. Ez, ni bakarrikan gehitzea, hoixe, gauza pila bat kontatu dituzu, zer egin dan, urte guzti hontan zehar, zerbitzu hori eman ahal izateko, eta hoi dena, aipatu dituzu ere bai, muga batzuk ere bai badaudela, kudeaketa publikoa izateko, baina, aipatu dituzu bai zenbat gauza eduki dituzuen kontutan, mugikortasuna hitz egin duzu, langileen greba eskubideei buruz hitz egin duzu, baina, zerbitzu publikoa emango dan edo aukera ikusten dan, ez duzu aipatu. Esan duzu zerbitzua ematen jarraituko dala, baina, publikoki edo udalak kudeatuko dun aukera hori, ez duzu aipatu. Bai komentatu duzu, txostenek esaten dutela zailtasun handiak egongo diala udalak kudeatu ahal izateko, baina, zuk esan duzunan arabera zailtasunak zailtasun, zerbitzua ematen jarraitu da, kudeaketa publikoa izan dadin zailtasunak zailtasun, igual saiatu gaitezke. Eta egindan urte guzti hontan zerbitzu hori ematen jarraitzeko egindan lan eta esfortzu hoi egin daiteke ere bai kudeaketa publikoa izan dadin. Bai, seguraski naiz ondo esplikatu, udalekotzeko edo municipalizatzeko zerbitzua baldintza batzuk bete behar dira, eta bada efizientziarena, kostua izan behar du, ezin du izan, orain ematen ari generan baino garestigoa. Eta aterako da garestigoa orain aztertzen ari diren pertsonak esan diguten arabera hitzez, idatziz jarriko dute eta izango dugu hori ondo aztertzeko aukera, gehien bat txikia dalako eta 20.000 biztanle diralako horrek, eragin handia ba omen du. Parke handi bat, parke mobil handi bat izango bagenu, Donostian bezala, errezagoa litzateke. Baina hemen zailagoa da, egoera horrengatik. Eta, legezko baldintza, efizientziaren legezko baldintza betetzen ez baldin bada, legez ezin da municipalizatu. Hori da, esan detena. Bai, egiten ari dira. Bale, Olatz, esan dezunakin, ados, izan ditugun hitzorduak hasieratik, udaletxekoei eskertzea besteik ez daukegu, baino egia da, 9 hilabete horiek oso luze jo zutela guretzat, bai, eta sentsazioa izan gendula, adjudikazio edo esleipena horren zai, egotea besterik ez geneukala. Azkenean egia da, eskerrak Kuadra edo izeneko enpresa hua azaldu zala, gatazkatxo batzuk eon zian, orduntxe ere, eta guretzat ere, atzea eta aurrea, bitartean, berriz ere, jendearen, hoi, Ez jakitearena, ze gertatuko ote zan, eta sentsazioa berriro, onartu ziala, baldintza batzuk ahalik, posible zianak momentu horretan. Eta horri eustea, ezer baino hobe, baino baldintzak ez dira oso onak izan, esan duzun bezala, autobusak ze egoera kaskarren eta jendea gaizki pasa du benetan, edo guri horrela trasladatu digute eta inguruan horrela bizitu dugu. Gainea, gauza gehiago nahi genituen eskatu. Igandetan, ber ordutegiak, behintzat minimo batzuk posible izango ote zian. Nik ulertzen dut, legean, oinarritzea edo, baina ez dakit lege hoi balio du, egoera edo edozein egoera dagoen herri bateako. Esan duzun bezala, gu sakabanatuta daukegu, hoi, hainbat zerbitzu, hainbat auzo, eta haiei erantzuna eman behar zaio. Orduan, alde batetik ederki, izan genuen tartetxoa hitz egiteko, guretzat ez zan nahikoa izan, oso luzea jozun, eta azken bolada honetan sentitu deun hutsunea edo, berriz ere adjudikazio honen ondoren utzia, berriz ere pairatu deula herritarrok, bai, hoi jakitea. Kaixo, gabon danori. Nik Asuntzion Klinikari buruz, udal gobernuari galdera zehatz batzuk egin nahi dizkiot. Legealdia bukatzear dijo eta 4 urte hauetan hainbat, kexa jaso dituzue, bai herritarren aldetik eta bai Asuntzion Klinikako lankideen aldetik. Topak ere behin da berriz aipatu dizue Asuntzion Klinikan dauden irregularidade guztiak. Beraz, dagoeneko, jakinaren gainean zaudete zein dan Asuntzion Klinikaren egoera eta honi buruz galdera batzuk egin nahi dizkizuet. Ea, Tolosan, ospitale publiko baten alde zauden bai edo ez, ea zure ustez, Asuntzion Klinikak gaur egun ematen duen zerbitzua kalitatezkoa dela iruditzen zaizun bai edo ez, eta azkenik ea zuen asmoa zein dan, orain bezala jarraitzea edo proposamenik badezuen, programan Asuntzion Klinikaren egoera hobetzeko. Bai, nik esango nizuke, nik uste dut legealdi hontan Asuntzion Klinikataz hitz egin degula inongo legealditan baino gehiago, ez? Hitz egin dugu asko, herritarrek, etorri dira, galderak egin dituzte, gure baitan zeuden eraino erantzun dira, toparekin 1001 bilera egin dira, osiko arduradunekin egon gera, alkarrekin egon gera, hemen, argitutako pleno osoko bilkura honetan hainbat aldiz, ateratako hainbat, proposamen aztertu dira osiko, zeakin, arduradunekin baita ere, topakoak bere aldarrikapenak egin ditu, eta, gure posizioa jakina eta publikoa da. Nik orain arte esandakoarez gain haratago ez naiz joango, orain gainera hauteskunde, egoera baten gaude, talde bakoitzak egingo du bere proposamena, nahiz eta jakin danak, eta hori badakigun udal eskumena ez dan. Baina, bere posizionamentua zein dan argitu beharko du, ezta? Nik orain hemen ez dut debate irekiko, hemen aukera izan zan, 100 pertsona baino gehiago, egon ziran, oso, areto honetan bertan gai honetaz hitz egiten, bakoitzak askatasun osoz, zeukan guztia esateko aukera izan zuen, 1001 galdera izan ziran, eta nik dakiten arte eta zeaten arte saiatu nintzen eta erantzun nituen danak. Eta orain, momentu hontan, ez dut uste egokia denikan berriz hori errepikatzea. Besterik? Ez? Bueno, ba... Ah. Bueno, ez nun pentsatzen hitz egitea, baina, bueno, ez, que hau da una tentación inaguantable. Bueno, dudik gabe, dirudienez informatuta zaudetela, Baino joan den egunean, azken plenoan esan zenuen ez zenekiela nondik ateatzen zien guk emandako datuak, informazioa eta hori. Eta orduan horregatik, informatuta egoteko edo gutxienez jakinaren gainean egoteko, ekarri dizuet paper batzuk eta banatuko dizuet partido, alderdi politiko batzuei paper batzuk, zenbat diru iristen den eskualde hontan eta zenbat diru iristen dien gainontzeko eskualdean, zenbat diru da media de la población, eta gutxienez jakinaren gain egoteko nere ustez, arduradun politikoei importante da beraientzat, informazio hau edukitzeko, beraien erabakiak eta beraien esateko. Bueno, hor Ados. Bueno, beraz, bueno, Jabik banatuko du bere informazioa, esan duen bezala. Modu guztietara eta nola legealdiko azkeneko plenoa dan, bukatu baino lehenago, bueno, nik uste dut, ondo bukatzeko eta puntu positibo batekin, gogora ekarri nahi dut Realaren garaipena Granadan, Nerea Izagirre gogora ekarri nahi dut, zorionak bidali, herrian izan ditugu pila bat garaipena, saiatu naiz eta atera ditut, orri batean, azken aldi hontan Tolosako kirol taldeak atera egin dituzten, zea guztiak, ez? Lortu dituzten garaipen guztiak. Baina atea zait holako zerrenda luzea ez dutela irakurriko. Denei eta denei egitan zorionak, bereziki gaur Nerea Izagirreri. Bueno, mila esker denoi. Azkeneko, osoko bilkura izango dugu ja funtziotan gaudenean, hauteskundeek pasa ondorenean, aktak onartu behar direlako, beraz orduan edukiko dugu aukera elkarri agurtzeko, orduan ordura arte besterik ez. Mila esker. Tarte hau Tolosako Udalak babestu du.